Kasu izeneko garagarno berria Baiona txipian. Zehazki, auzoko ostalariek sortutako proiektua da, bertako 16 ostatutan banatuko dena. Barinik eta behin proiektu kolektiboa da, eta burua zen gure auzoa pixkat batzeko proiektu baten inguruan. Lehen edizioan 16 ostatuetan banatuko dela garagardo hau. Elkarren arteko proiektu hau Angeluko La Superbe garagarnotegian ekoitzita. Afitxa ere sortu dute garagarnoak daraman logoarekin batera. Etorri dira nire ikustera, zenta Baiona txipian behiniz eta egiteko tokiko lan bat eta proiektu bat. Gira leku bat biziki nun pasatzen diren gauza haunitz eta normal atxemaiten ginuen ere olako proiektuetan batean sartzea. Baiona txipiko ostalariak elkarren artean egiten dute lan auzoa dinamizatzeko, baina lehen aldia da horrelako proiektu amankomun bat sortzen dutena. Lehen edizio hau 2000 litrorekin mugatua izanen da, eta ostean beste bat sortzea da xedea beti ere izen eta logo berarekin. Beraz gure lagunako La Superbekoak sinestu dute gure proiektuari, eta beraz haiekin egin dugu lehen edizio hori, Pale Ale motako garardo bat sortuz, eta geroan, bai, helburua litzateke beste motako garardo bat sortzen, edo zein eskualijiko hornitzaile edo olako brasseri artisanal delakoa bat egitea, ikusiko geroak zeman goduen. Edizio mugatuarekin batera afitxak ere, mugatuak dira proiektu untako ostatuak identifikatu eta apaintzeko gizan. Horregatik, bat izenpetuak dira eta bat dute zenbaki bat, eta hogeita iruren gehinean, hori da irugajena, eta ezin dira gehiago izanen. Piskat komunikazioaren zat, baina nik ikusten dut ere hori artistikoki dela marrazki bat bezala ezartzen alduzuna moju baten gainean edegeiteko. Baiona txipiko proiektu kolektibo hau auzoa bateratu eta federatzeko asmoz jaio berri dena.